eta ik nola bizidunke euskara? Euskararen egoeraren inguruan hitz egiteko ikamizka saioa antolatu da Oñatiko kampusean. Bertan, ikasleekin eta baiarako jende ezagunarekin batera gure hizkuntzaren inguruko hausnarketa egin dugu. Hasdadia beraz, ikamizka. Animo gazteak, venga! Bueno, helburua da parte hartzaileak, kasu honetan ba unibertsitateko gazteak, ezta? Euskararen inguruan gogoeta egitea. Hainbat arazo dauzela euskararekin eta utzuna hundixak eta ondo dago saio honek gazteek konturatzeko eta euroak aplikatzeko hemendik ataratzen diezen gauzak. Adibidez, egon gara eztabaidatzen enpresen hizkuntza politikari buruz eta zelan produktuen etiketauan euskararen erabilera zenbateraino exigitu aldugun kontsumitzaileak. Bueno, ba oraintxe aigia pixkat komentatzen gure lehenengo hitza ez ezagun baten aurrean, ba nolakoa den, ez? Euskaraz izaten den lehenengo hitza, ala erderazkoa. Hezkuntzaren eta instituzioen rola garrantzitsuak diren arren, euskara erabiltzeko autua pertsonetan dagoela azpimarratu dute gonbidatuek. Alfabetizatzean eta euskararen jakintzan gora nabarmen egin dugula, gero eta gehiago gara euskaraz dakigunak, baina egiza erabileran ez dugula ondinoko salto hori emon, ezta? Hain eta ikasketak euskara zein, baina gero kalien, kaleko giruan, erderara jote matabie, ba, holan ez dugu aurrera egingo euskararekin. Ia denek euneko laro eta marrak nire ingurun dakite euskaraz, eta erabilera ez da berdina. Nik nire lagun artean batzuk euskara gutxiago egiten da belako kuadrilla guztizak gaztelaniaz egitea, nire esku dago nik beti euskaraz egitea. Mentalitatea aldatu. Osea, kultura mailan euskara ez da hizkuntza bat ikasi bia dela. Euskeria da hizkuntza bat bertako dela eta bizin behar dugula eta horrekin urtemikarela aurrera. Danok konturatzeko euskeria erabiltzeak, ze importantziako gure eguneroko bizitzan, igual askotan azkarregi bizi gara eta pentsaien jarri bez gara egiten, ezta? Etorkizunera begira euskararen normalizazioan lanean jarraitzeko beharra dagoela berretsi dute. Gaztio gara etorkizuna, gauza askotan. Gure hizkuntzaren erabilera sustatzeko garaian eta transmisio elementu importantea zaretea. Nik alaba badaukat bi urtekoa eta nik gustatuko litzaieke nire alabak ez eukitzea inungo oztoporik etorkizun batean Euskal Herri territorio osoan euskara zuzentzeko edon hori. Gero eta euskaraz dakigunak gehiago garen enean, ba, gero eta erabilera gehiago emotia, ezta? Tamalgarria litzateke iritsi garen puntura iritsi eta atzerantz pausuak egitea. Euskaria zela sustatu, ba, erabilixaz. Norberaren inguru hurbilian behintzat, norberak daukola, ez, bere eskuan giltza euskara erabiltzeko.